Oain izte? Hori da. Bai. Egun, eta berriz ere ongi etorri, bigarren egun honetara. Utopiarekin segiko dugu, baina helduko diogu utopia ekosozialari. Lehenik eta behin, ohar bat, programa ez dakit pare bat aldiz edo bidali dugun edo karpetan jarri dugun, baina gaurko ordutegia honela izango da. Orain Iñakik hitz egingo du, 10:30 inguru arte, ondoren bizi elkarteko Anaiz Agirre eta Xabier Arluxet, gero atsedenaldi bat, kafe hartzeko, eta 12 gutxitatik 12:30 Bego Uartek hitz egingo digu. Beraz, 12:30 ordu bat ingururako bukatuta izango da. Beste programan luzeago jartze zuen, baina akatsa zegoen. Hori jakin dezazuen. Eta beraz, goizontan helduko diogu utopia ekosoziala edo deitu diogunari. Atzo hitz egin genuen zaintzaren utopiaz, eta zaintzaren utopia aukeratu genuen beste aukera askoren artean. Aldiz, utopia ekosoziala nahiko argi ikusi genuen jardunaldi hauetan tratatu beharreko gaia zela. Besteak beste, gaiak duen pertinentziagatik, gaiak aurrera eraman duen garapenagatik azken hamarkadetan, eta nola joan den aberasten, eta kontraesanak azaleratzen, eta beste aldarrikapen edo beste borroka eremu batzuekin lotzen, ezta? Ekologia zena, gero sortu da pixka bat, edo lotu da krisi soziala, krisi humanitarioak, eta gauza guztioiekin azken finean lotuta dauden errealitateak direlako. Baina ez horregatik bakarrik, baizik eta usurbilen gaudelako. Eta usurbilen, usurbildarrek egin dute borroka bat, borroka ekologiko bat esango dugu, ez? Eta borroka sozial bat, nolabait zero zabor helburu jarrita, atezateko, zabor bilketa, programa aurrerakoi eta benetan eredugarri bat jartzeko, eta gainera erreferendum legal, legala ez palitz ere behar bat balueko luke, baina erreferendum legal batean herritarrek onartua izan zena, ez? Eta nolabait, Gipuzkoan bederen zero zabor proiektu horren edo xede horren bueltan Usurbil herri aintzindaria izan da, eta hemen baduten metatua bai pentsamendu bat eta bai praktika bat ere. Egia da, egunez egun, erraustegia eraikitzen ari direla, eta parean ikusten dela nola dijoan azten, ezta? Baina leku erabat pertinentea da gauza hauetaz hitz egiteko. Eta, gai honi marko eder bat jartzeko zalantza handirik ez genuen izan hori esan, ezta? Iñaki Barzena. Nik eta nire belaunaldiak irakasle izan nuen oso aspaldi, eta uste dut ezagutu genuen lehenengo irakasle ekologista, aktivista eta izan zela, ez? Eta gu beti erreferente bezala, gai hauek Iñakik, ezta? Gaur egun EHUn zientzia politiko sailean ikertzaile da, eta irakasle katedraduna,
parte hartu ikertaldeko koordinatzailea, eta eman ikerketa prestakuntzarako talde irakasle eta ikerlari talde handi bat eta interesgarri bat biltzen duen taldeko kidea ere bai. Eta esan bezala, beti ekologiaren gaian ikusi dugu, bai ikertzen, bai irakasten, bai aztertzen, eta baita ere aktivismoan. Eta ekologiarekin batera, uste dute bere pentsamendua eta bere praktika garatzen joan dela, beste hainbat elementurekin lotu arte, izan liteken bezala internazionalismoa edo feminismoa edo sozialismoa, eta bera jarriko digu marko bat, ez da? Nondik hasi edo nola pentsatu edo ze elementuri heldu dizaiok egun esateko, beraz, neduzunean. Egun guztioi, eskerrik asko Lorea, bai horre diapositiba hortan ikusten, ez dago Zurbil, hori da Getxo, hori da Portugalete eta Getxo bitartean, Ebaristo Txurruka, ingenierioak, egin zuen aurkikuntza bat, hodi bat markatu zuen Bilboko itxadarretik barrura eta kanpora ateratzeko, eta orduan bere omenez egin zuten estatua hori, ez? Eta ikusten duzuen ez hor, zientziak, gizakiak, teknologiak garaitzen du natura, garaitzen du nolabait etxaia, ez? Horrela dago, ez? Eta, bai, igual Usurbileko argazki polit bat ipini beharko neuke, baina bueno. Eta Loreak esan duen bezala, bebai, nolabait ikuspuntu dikotomiko eta batzutan eskizofreniko hortatik bultze gara, ez? Nolabait, beti kontatzen dute unibertsitatean askotan entzuten dugu, zuek esaten duzuen kontu horiek dira wishful thinking, zuen burutazioak nolabait errealitatetik kanpo daudenak. Eta mugimendu ekologistan askotan ere bai, gertatzen dana da kontrakoa. Ekologistak dute, zuek akademikoak, zuek ikerlariak, zuek burgeseri erdiko pertsona joiek hor zaudete unibertsitatean oso lasai, baina ez duz, horretan mugitzen gara, ez? Ni gaurkoan, arazo tekniko batzuk daude, argazki batzuk ez dira ikusten, baina berdin. Nahi nuke hasi asko miresten duten pertsonai batekin. Eta da, Uruguaiarra, nik mundu txapelketa honetan nahi nuen Uruguai irabaztea, baina ez da posible izan. Dena den, Galeanoren olerki bat ekarri dut, eta nahi dut lehenengo 4 minututan, alba dut, ipiniko dizuet, baina, bai. Ipiniko dizuet bere hitzekin, eta disfrutatuko dugu, pentsatzen dut disfrutatuko dugula, tartetxo, haber entzuten da. Ez da entzuten. Ez da entzuten, haber, aldugu ipini. Bai. Pianoa entzun behar da. Ez. Lehen entzun dugu, ¿Qué tal si deliramos por un ratito? ¿Qué tal si clavamos los ojos más allá de la infamia para adivinar otro mundo posible? El aire estará limpio de todo veneno que no provenga de los miedos humanos y de las humanas pasiones. En las calles los automóviles serán aplastados por los perros. La gente no será manejada por el automóvil, ni será programada por el ordenador, ni será comprada por el supermercado, ni será tampoco mirada por el televisor. El televisor dejará de ser el miembro más importante de la familia y será tratado como la plancha o el lavarropas. Se incorporará a los códigos penales el delito de estupidez que cometen quienes viven por tener o por ganar en vez de vivir por vivir.
vivir nomás, como canta el pájaro sin saber que canta y como juega el niño sin saber que juega. En ningún país irán presos los muchachos que se nieguen a cumplir el servicio militar, sino los que quieran cumplirlo. Nadie vivirá para trabajar, pero todos trabajaremos para vivir. Los economistas no llamarán nivel de vida al nivel de consumo, ni llamarán calidad de vida a la cantidad de cosas. Los cocineros no creerán que a las langostas les encanta que las hiervan vivas. Los historiadores no creerán que a los países les encanta ser invadidos. Los políticos no creerán que a los pobres les encanta comer promesas. La solemnidad se dejará de creer que es una virtud. Y nadie tomará en serio a nadie que no sea capaz de tomarse el pelo. La muerte y el dinero perderán sus mágicos poderes y ni por defunción ni por fortuna se convertirá el canalla en virtuoso caballero. La comida no será una mercancía, ni la comunicación un negocio, porque la comida y la comunicación son derechos humanos. Nadie morirá de hambre, porque nadie morirá de indigestión. Los niños de la calle no serán tratados como si fueran basura, porque no habrá niños de la calle. Los niños ricos no serán tratados como si fueran dinero, porque no habrá niños ricos. La educación no será el privilegio de quienes puedan pagarla y la policía no será la maldición de quienes no puedan comprarla. La justicia y la libertad, hermanas siamesas, condenadas a vivir separadas, volverán a juntarse, bien pegaditas, espalda contra espalda. En Argentina, las locas de Plaza de Mayo serán un ejemplo de salud mental, porque ellas se negaron a olvidar en los tiempos de la amnesia obligatoria. La Santa Madre Iglesia corregirá algunas erratas de las tablas de Moisés y el sexto mandamiento ordenará festejar el cuerpo. La Iglesia también dictará otro mandamiento que se le había olvidado a Dios: amarás a la naturaleza de la que formas parte. Serán reforestados los desiertos del mundo y los desiertos del alma. Los desesperados serán esperados y los perdidos serán encontrados, porque ellos se desesperaron de tanto esperar y ellos se perdieron por tanto buscar. Seremos compatriotas y contemporáneos de todos los que tengan voluntad de belleza y voluntad de justicia. Hayan nacido cuando hayan nacido y hayan vivido donde hayan vivido, sin que importe ni un poquito las fronteras del mapa ni del tiempo. Seremos imperfectos, porque la perfección seguirá siendo el aburrido privilegio de los dioses. Pero en este mundo chambón y jodido, seremos capaces de vivir cada día como si fuera el primero y cada noche como si fuera la última. Bueno, ez dakit, ni piti bat emozionatu naz, beti emozionatzen naiz Escritor y periodista uruguayo. Orain ez dakit, hau nolak entzun. Ha escrito alguno de... Vale. Hori, utopiari buruz askotan, nire ustez utopia hoberen definitzen duten horiek dira poetak, ez? Eta hau, hemen ikusten duzuen esaldi hau ez da Galeanoena, baina Galeanok beste zinegile baten olerki hau edo esaldi hau erabiltzen zaten duela, utopiak laguntzen digula ibiltzeko, mugitzeko, ez? Duda guztien gainetik
Eta, bueno, niri gaur, zer esango dizuet, gaur nolabait ekoizten ari den ideologia berri batetaz hitz egin behar dizuet, ez? Gainera, ambivalentzia edo dikotomia hortatik, hau da, alde batetik, ikasten ari garen ideologia bat, utopia bat dana, baina praktikatzen ari garen, alde batetik, aztertzen ari gara zer gertatzen ari den munduan hibridazio prozesu hortan, eta alde horretatik badakigu ideologia bat dala, eta ideologia bat ez da, ideologia eta utopia ez dira gauza bera, ez? Orduan, horregaitik hasi nahi nuke piti bat konzeptuak lantzen, ideologia, utopia, mitoa eta mentalitatea. Lau konzeptu horiek, ideologia ospetsarreko konzeptua da, dudari gabe. Atzo Albak komentatu zuenean nola, utopia klasikotik berrietara mugitu garenean, hain zuzen ere garai hortan ideologien bukaera asmatu zuten Daniel Bell, Ramon Aron, eta bar, ez? Eurentzako nolabait sozialismo eta kapitalismoaren arteko talka hori gainditu behar zan, gaindituta zegoen, eta gero etorriko zaigu, nolabait 20 urte, 30 urte beranduago, Francis Fukuyama, esatera, historia bukatu dela, ez? Nolabait, lehia ideologikoen arteko paradigma hori bukatu izat eman behar dugula. Dena den, guk oraindik errebindikatzen ditugu ideologiak existitzen dira. Neoliberalismoa da, nolabait, bere burua ideologiazat jotzen ez duen ideologiarik potentena, munduan dagoena, baina ideologiak existitzen dira, ez? Horrek daukazue hortzik Letamendiak egindako azkenengo liburua, guk gure ikaslei pasatzen diguna. Aldiz, jendeak pentsatzen du, hori da Anoeta, eta ez dut ipinituta Anoeta eta ez San Mamés. Askotan esaten dugu San Mamésen edo Anoetan, edo olako futbol zelain handietan, milaka pertsona biltzen direnean, ideologia desberdinak biltzen dira. Ez dira feminista asko joango, baina jeltzaleak bai, kristau-demokratak, liberalak, sozialistak, komunistak, anarkistak. Baina hor, biltzen direnean, biltzen dira mentalidade berekoak direlako, ez ideologia berekoak direlako. Ez dira ideologia berekoak, baina mentalidade berekoak bai. Hau da, nolabait, sexua, maitasunaz, diversioak, kirolaz, kulturaz horretaz antzerako pentsamoldeak esate dituzte. Eta hori interesantea da. Hemen daukazue Pruden, aspaldiko partez dut ikusten, baina lehengo garaiko Pruden Gartziak askotan gogoratzen dut berak emandako historiako irakastaldi baten, egun. Gomendatzen dizuet, 81an argitatutako artikulu hau, nun berak esaten du mitoa eta utopia askotan elkarrekin agertzen direla, baina banandu behar dituela. Eta berak hitz egiten du hain zuzen ere, Euskal Herrian, garai hortan, oso mitikoa zen borroka armatuaren, nolabait, violentziaren erabila irultzailearen mitoa, eta gero pakearena ere bai, ez? Eta mitoak esaten du berak, gizarte baten dauden kontraesan sozial eta politiko eta kulturalak gainditzeko, nolabait, errepresentazio lirikoak edo irudiak edo. Eta gainera mitoak ezin dira deskonposatu, ezin dira analizatu. Mitoak dira mitoak eta osotasunean hartu behar dira. Zuri gustatzen bazezu Bob Marley eta Bob Marley baldin bada zuretzako kantaririk onena, zuri mitoa bada, horrek ez du esplikaziorik, horrek ez du azalpenik. Gustatzen zaizu eta kitxo. Aldiz, utopiak, eta hori da berak esaten duena, utopiak hitzetan azaltzen dira. Utopiak begiratu, aztertu, baloratu, zatikatu, elkarrizketatu, negoziatu, konpartitu egiten dira. Eta azken batean zergaitik, lortzeko posibleak direlako. Hau da, utopiak diseinatzen dituzte representazio posibleak, desiragarriak. Eta hortik abiaturik, nik esango nizuen, zergaitik planteatzen dugu nire autore referente nagusiak, lehenengo eta ben, ahaztu zait. Ekarri dizkizuen liburu sorta bat, dozena bat liburu, gai honetaz, sakondu edo ikasi edo
edo eztabaidatu nahi duena. Niretako nire autore favoritoenak dira bi hauek, ez? Bata madrildarra, Jorge Reisman, eta bestea franko-brasildarra, Mikel Lowy. Adosago nago nolabait esan da Reismanekin, Reismanek duela hilabete bat atera berri du Ekosozialismo deskalzo, liburu hau. Lowyrekin, nire lagun handia da, baina Lowyrekin daukadan problema da, ez duela kontutan hartzen feminismoa. Eta hori niretzako utxune handia da. Jorgek bai. Jorgek, erakurriko dizuet, Jorgek, Lowyren liburuan, Lowyk esaten du, como muy bien dice Jorge Reisman, este proyecto, ecosocialismo, no puede rechazar ningún color del arco iris, ni el rojo del movimiento obrero anticapitalista e igualitario, ni el violeta de las luchas por la liberación de la mujer, ni el blanco de los movimientos no violentos por la paz, ni el negro del antiautoritarismo de los libertarios y de los anarquistas, y menos aún el verde de la lucha por una humanidad justa y libre en un planeta habitable. Nire ustez, hemen, kolore anistasun honen errebindikazioan dago nolabait gure ekosozialismo feministaren baliotik handiena, ez? Esaten baina zue, simbolo batekin nik asko miresten dut komiki hau. Komiki hau 80. hamarkadakoa da, hau The Guardian, The Guardian egunkarian atea zan, eta ikusten duzuenez, hor dago neska aktivista bat, eta hazkunde ekonomikoaren itxasontxozik idaltzen direnak lehenengoa da Reagan, bigarrena da Margaret Thatcher, eta hirugarrena sozialdemokrata bat, Schroeder, badakizu erain Schroeder dala Gazprom, Sovietar Batasun, Errusiako gaz enpresaren burua, ez? Nire ustez, ekosozialismo feministaren irudia hauxe da, hau da. Nola aldatu norabide hori, nola itxaso horreri, hori nolabait Walter Benjamin, bebai, esaten zuen nolabait gizateriak edo jendarteak hartutako norabide hori, norabide erratu horreri, emergentziako frenoak aplikatu behar genituela buelta emoteko zeren, bestela amildegiragoaz, ez? Atzo kolapsoaren kontu hori atea zan, nik esango nuke, daukagun krisia, ez da krisi ekologikoa soilik, daukagun krisia da zibilizazio krisi bat. Atzo bebai komentatu zan nola ekonomia, beste begiekin, beste eskuekin, hau da, beste planteamenduekin aztertu behar dugula, baina niri gustatzen zait beti gogora ekartzea Platonek esaten zuen ekonomia oikoz, grekeraz da, etxea. Eta ekonomia eta ekologia gauza bera dira, etxearen zaintza. Baina Platonek esaten zuen gizakio konfunditzen genuela ekonomia, etxearen zaintza, ekologia, eta krematistika. Krematistika da salerosketak, nolabait kontratuak eta nolabait merkantilismoaren dinamikak, eta ekonomia beste gauza bada, ez? Aprobetxatzen dut esateko ere bai, konzeptualki ekologismo eta ekologia ez direla berdinak, zientzia eta gizarte mugimendu ezberdina, eta beti ikaslei beti esaten zuek sozialismoa eta soziologia oso ondo desberditzen dituzu, ez? Sozialismoa eta soziologia baldin badira diferenteak, ekologia eta ekologismoa ere bai. Asuntua da, daukagun krisia ez da bakarrik ekologikoa, ez da bakarrik energetikoa, ez da bakarrik atzo ikusi zen bezala zaintzaren krisia, da ere bai krisi ideologiko bat. Hau da, gaur egun postegiaren sasoi batean sartu gara, nun, nolabait, gure
nolabait, bueno, Jule Goikoetxeak aurten ateadako liburu hortan, demokraziaren privatizazioa ikusten ari gara, ez? Eta horrek, bebai, suposatzen du krisi politiko-ideologiko nagusi bat. Bueno, hor mugitzen gara, guk esaten dugu, ekologistak esaten dugu, 21. mendearen hasieran bi krisi ekologikoaren bi aldeak direla alde batetik. Krisi klimatikoa, hor daukagu dema izugarrizko importante bat. Ekarri dizkizuet argazki batzuk, baina ez dira ikusiko, ez dakiz zergatik, baina bueno. Eta beste alde batetik daukagu krisi energetikoa, hau da. Hemen, zenbat jende daki zer den petrolearen gailurra edo peak oil. Nork ez daki zer den peak oil? Batzuk ez dakizu zer den peak oil. Peak oil oso gauza erreza da, eta da ingeniero ipar-amerikar batek Hubertek asmatutako kontu bat. Hau da, zuk petrolio putxu bat zabaltzen duzunean, hasten zara, bueno, petroleoa, beti burrokatzen dut honekin, petroleoa ez da produzitzen. Petroleoa erausi egiten dugu. Petroleoaren dimentsio ekonomiko, politiko, finantzieroa izugarri handia da, baina peak oil, esaldi hor, konzeptu horrek esan duena da, jadanik, duela 5-10 urte, gure amalurra planeta barruan egondako petrolearen erdia baino gehiago konsumitu dugula, erauzi egin dugula, erre egin dugula. Orduan, geratzen zaigu erdia baino gitxiago, eta hemendik aurrera, hurrengo hamarkadatan, izango dugu petroleoa bai, baina garestiagoa, zikinagoa, txarragoa, askoz zailagoa topatzeko, orain ari gara ateatzen petroleoa ozeanoaren erdian 3.000 metrotara, eta horrek adierazten du nolabait energia, petroleoaren energia, ikatzaren energia, uranioaren energia, gas naturalaren energia, gero eta gutxiago izango dugula. Horrek esan nahi du, nolabait, horrek markatzen duela norabide berri bat, ez? Norabide berri bat, hau da, guk esaten dugu transizio energetiko baten barnean gaude sarturik, baina goaz, transizio energetikoak existitu dira, neolitikotik ona 3-4, ez? Biomasatik pasatu ginen ikatza erabiltzera modu industrialean, ikatzatik pasatu ginen petroleoa gero kombinatu dugu uranioarekin, baina orain goaz, urrengo urratza da urratz energetiko askoz eskasagoa. Hau da, energiaren disponibilitatea gero eta, ez dut modu apokaliptikoan hitz egin nahi, baina gure seme alabek ezagutuko duten mundu energetikoa oso diferentea izango da, ez? Ez, energia berriztagarriak, bai, energia berriztagarriek dauzkate arazo batzuk petroleoak ez daukana. Eta, bueno, horretaz ez naz luzatuko, nahi baldin bauzue gero eztabaidan egingo du. Hau dira, ikusten ez diren argazkiak. Lehen esan dizuet, guretzat ekosozialismo feminista da tresna ideologiko bat eta ere bai utopia bat, ez? Alde batetik, sozialismo errealaren, estalinismoaren bideak ezagutu ditugu, horiek ez ditugu nahi, hori ez da gure sozialismoa. Baina, berdintasun, hori Jorge Reismanek esaten duen, igual libertad, ez? Berdintasun, askatasun, ezin bi, Galeanok esan du olerkian, justizia eta askatasuna ezin direla, nik esango nuke, berdintasuna eta askatasuna ezin dira banandu, guretzako ezin dira esan bata ala bestea, hori. Eta, ikusten dugu, horren errebindikazioan, atzo eduk hitz egin zigun, nolabait foru sozial mundialen, leloen garapen horren inguruan, baina, beste mundu posible hori diseinatzen ari da, nolabait munduko abotz askorekin, ez? Eta, zergaitik 3, eta ez gehiago. Gure ustez,
orain mugitzen ari garen transizio energetiko, transizio ekologiko horretan, 3 parametro oso kontutan hartu beharrekoa dira. Bata, sustengarritasuna. Hau da, sustengarritasuna ez da baldintza bat eman ez, edo mundu, edo amalurra sustengatzen dugu, edo mantentzen dugu, edo posible egiten dugu bizitzai iraunkor egitea, edo kale egingo dugu. Hau da, sustengarritasuna da ezinbesteko baldintza. Bigarrena, justizia soziala. Ezin dugu pentsatu modu, hau da, ekoautoritarismoa, ekofasismoa posiblea da. Gainera, esango dut, ez bakarrik fasismoa eskumatik, ekoautoritarismoa eskerretik bebai posible da. Eta ezagutu dugu esperientzia estalinista, nik uste dut nahiko adierazgarria izan dela, ez? Sovietar Batasunean edo beste herrialde sozialistetan egondan mespresua naturarekiko, egondan nolabait ni gogoratzen dut, beti ipintzen dut adibide hori, ez? Lehenengo nazio batuek egin zuten lehenengo bilera ekologista edo ekologiaren gainean izan 1972an Estokolmon, Man and Biosphere. Eta hor, Sovietar Batasuneko ordezkariak argi eta garbi izan zuen, krisi ekologikoa da zuek kapitalistok daukazuen problema. Guk, herrialde sozialistetan, ez daukagu arazo ekologikorik. Guk badauzkagu tresna egokiak krisi ekologikoa gainditzeko. Sozialismoa eta partidoa. Eta lasei joan zen. Eta gero etorri zen Txernobil, gero etorri zen Araleko itsasoaren krisia, gero etorri direnak, ez? Alde horretatik, bueno, pentsatzen dugu, sustengarritasuna, iraunkortasuna, jasangarritasuna, justizia soziala eta bide demokratikoak martxan jartzea, horiek 3 ezinbestekoa direla. Eta horretan, nolabait, 3 komponente horiek ekologikoak, langileriarenak, sindikalak, sozialistak, anarkistak, eta baita ere, feminismotik datorrena uztartu behar direla. Eta horre binizuet Pampin Rusia roiek, zer, claro, asuntua da nor sartzen dan noren barruan, ez? Eta nola uztartzen diren. Epinizuet hor, kuriosoa da, Silvia Federicic ez zuen nahi, liburu hontan bere aurpegia ipintea, ez? Badakizu, ez? Liburu hauen bilduman, emakume desberdinen aurpegia ipintzeko zen, eta Silviak esan zuen ez ez. Eta ipini zuten argazkian irudi hau, baina Silvia Federici ekarri dut gogora esateko, Silviak esaten du momentu hontan, ekosozialismo feministaren espresioak, adierazpenak badaude, eta Latinoamerikara baldin bagoaz, edo Indiara baldin bagoaz, edo Afrikara baldin bagoaz ikusiko ditugu emakumeak ari direla berdintasun soziala, sustengarritasuna, amalurraren defentsa, eta euren eskubide, emakumeen eskubide horiek jorratzen, ez? Alde horretatik, nolabait, esango nuke, lehen esan duten bezala, badala, ekosozialismo feminista badala errealidade bat nolabait praktikatzen ari dana munduko hainbat lekutan, ez? Sozialismoaren gaia klasean ematen dugunean, beti pintzen dute eskema hau, atzo sozialista utopikoei buruz, kritikak esan ziren, nik pentsatzen dut sozialista utopikoek sozialismoaren astarna modernoak martxan ipini zituztela, Proudhon anarkismoan jartzen da, baina, hor egon daiteke, San Simon Fourier, egia da, Fourierren falansterioak nahiko zientifikoak izan behar ziren, eta horretaz hitz egin dezakegu luze, baina eurek egindako esperimentu horiek, nire ustez, kapitalismoaren aurrean egindako lehenengo saioa izan zen. Egia da, gero etorri diren saio guzti horiek,
hemen eskinan daukazuen sandinismoa oso saio importantea izan zen. Eta guk gure garaian ezagutu genuen iraultza oso eredugarria izan zen. Eta atzo hitz egin genuen Daniel Ortegari buruz. Eta badakigu orain sandinismoa zen olako krisian dagoen. Eta eskerrak ezin du hori ukatu. Orduan, nolabait sozialismotik hartu behar dugu, nolabait esan da fruitu onak eta fruitu ez onak. Sozialismoan egondako esperientzia eskorrak, esperientzia negargarriak alboratu behar ditugu. Hori alde batetik. Baina feminismoan berdin. Pasan egunean, euki duen eztabaida bat gure ikasle batekin, berak esaten zuen nolabait feminismoaren genealogia, ez dago feminismoaren genealogia bat, ez dago feminismo bat. Daude feminismo asko. Hillary Clintonek representatzen duen feminismoa, ez da gure feminismoa. Feminismo burguesa, feminismo liberala, feminismo sozialista, feminismo radikala, emakume beltzen feminismoa, dira feminismo diferenteak eta batzutan kontraesaleak, eta onartu behar dugu, emakume guztiak ez direla bardinak, emakume guztiak ez direla berdin zapalduak. Nik urtero egiten dute ariketa bat klasean oso interesgarria dana, ez? Konparatzen ditugu, Estatu Batuetako mediku zirujano bat, familia on baten bizidana, eta dituen problemak bere lanean, bere ospitalean, bere familiarekin, eta dituen beldurrak kaletik gauaz ibilteko. Eta konparatzen dugu bere etxean, bere umen zaintzan dagoen Latinoamerikako errefusiatu politiko baten egoeraz, eta gero Afrikako neska gazte baten, nekazari baten egoera. Hiru emakume horiek, esaten du Roberta Gardnerrek bere liburuan hartutako ariketa bada, esaten du, hiru emakume horiek zapalduta daude? Bai, berdin zapalduta daude. Elkarrekin egon daitezke mugimendu feminista berdinean. Zentzu aldu hirurek burruka edo aliantzak egitea? Bueno, nire ustez hori horrela, eta ekologismoan berdin. Ekologismoan berdin, hau da, ekologismoan dauzagu ekosozialistak direnak, edo ekoanarkistak direnak, hau da, kapitalismoaren logika burrukatzen duten horiek, eta beste batzuk ez. Ni post handia, irakurri nuen, joan den urtean, Juantxu López Uralde Donostiarra, izan da Greenpeaceko zuzendaria urte askotan, eta pasadan urtean, orain dago parlamentuan, Podemosekoekin, bueno, ekokoa da, eta esaten zuen pasadan urtean prentsan, krisi klimatikoaren erredu nagusia kapitalismoa da, eta nik esaten nuen, jode, Juantxo, por fin, kapitalismoa, ulertu dugu kapitalismoa, bere eredu sozioekonomiko horrekin, sortzen duen problematika dela klima aldaketa. Hau da, klima aldaketa ez da zerutik etortzen den problematika bat. Eta hori entzutea, Naomi Klein, gauza berak esaten du, bere azkenengo liburuan, ez? Orduan, ekologismoan ere bai, ditugu ekologista ideologikoki oso desberdinak direnak, hor daukazue, nolabait korronte desberdinak, eta korronte horien arteko aliantzak, eta nolabait planteamendu bateragarriak existitzita edo ez. Zer esan nahi dut honekin, adibidez, gure ustez, ekosozialismo feministaren indartzerako, Jorge Reismanek esaten du, bi korronte ideologiko nagusi bildu behar direla bere problema guztiekin. Bat ekofeminismoa, hor daukazue neskato horiek dira txipko mugimendua Indian, deforestazio planak egiten zirenean, emakumeek bezarkatzen zituzten zuhaitzak defendatzeko. Eta txipko mugimendu honek irabazi zuen, bandana sibak, hain zuzen ere, egin zuen famatua munduan zehar mugimendu hau, ez? Baina, ekofeminismoan ere bai korronte desberdinak ditugu. Eta korronte batzuk, atzo, usurik esaten zuen bezala, ez?
zaintzaren planteamendu desberdinekin mugitzen gara, eta batzutan ikusten dugu nolabait arrisku esentzialistak. Badaude, ekofeminismoan korronte batzuk esaten dutela emakumeak batez ere amak gara. Eta amalurra bezala, zapaldua izaten gara, eta batzuk esaten dute ez, emakumeak ama izateaz aparte bagara gauza desberdinak. Eta edo eskubidea ditugu amatasunaz aparte beste funtzio sozialak eta politikoak egiteko, ez? Orduan, zer esan nahi dut honekin? Nolabait ekofeminismo eta ekosozialismoaren barneko eztabaidatan oraindik argitzeke daudela puntu asko. Adibide bat. Teknologiana. Alicia Puleo, Valladolideko Unibertsitateko irakasleak esaten du, emakumeek ezin dutela baztertu modernitatearekin etorritako aldaketa teknologiko askatzaileak. Eta guk bebai askotan esaten dugu, ez? Gure amek, gure amomek, adibidez, arropa garbiketan izandako izurdiak eta garbigailuek, nik goratzen dut, Susana, zu bebai, Kuban, egon ginenean, Kubako komunitate txiki batean, nun elektrizidaderik ez zegoen, eta nolabait ari ziren energia berriztagarriekin euren kontuak asetzen, eztabaida olako gaur bezalako kopuruaz, berroge eta 10 lagunen arteko asanblada baten, esaten genuen, bueno, zer behar duzue, udaletxeak zer ekarriko dizue hurrengoan, garbigailuak ala izoskailuek, gizonezkoek izoskailuak nahi zituzten, emakumezkoek garbigailuak. Zergaitik? Nolabait, etxeko funtzionamenduan batzuek eta besteen nolabait behar izanak desberdina zirelako, ez? Orduan, problema da, teknologiaren erabila nolakoa da. Badaude, eta hori da nolabait Jorge Reismanek askotan kritikatzen duen eta liburu honetan nolabait hartzen duen norabide kritikoa da, ez erori teknolatria. Teknologiak behar ditugu, teknologia berriak erabili behar ditugu, baina teknologia ez da irtenbidea. Irtenbide teknologikoak ez gaituzte aterako krisi ekologikotik edo krisi sozialetik. Orduan, ekomodernismo edo azelerazionismo horrek, batzuen ustez hori da etorkizuna, ez? Nolabait, kapitalismoa oso malgua da, eta kapitalismoak, kapitalismo berdeak, ekonomia berdeak, ekarriko digu krisi ekologiko eta nolabait zaintzaren krisiaren gaineko soluzio bideak. Bueno, nik uste dut hori eztabaidatu behar dugula. Egin nahi nuen ariketa bat, baina ez dakit garaiz gauden. Hau dira aldizkari ekosozialistak. Proposatu nahi dizuet hemen, paper banandu mesedez, eta bakoitzak garreza da paper bat, berdeatzen dutena, hau da sozialismoa, hori da ekologismoa, eta hau da feminismoa. Bakoitzak garreza da bat, nahi duen, tokatzen zaio. Eta paperean, mesedez, bakoitzak garreza da paper bat, eta paper berdea dutenak, edo hartu dutenak, hori dira bat. Paper berdea hartu dutenak dira bat. Eta horiek, paperean, alba dute idatzi dezatela bi gauza. Bata, ekologismoak sozialismoarekin bat egiten duenean, non dago aliantza horren alderdi positiboa, eta zeintzu diran aulezia, zeintzu dira problema. Hau da, nolabait, aldebiko
txanpon edo moneta bat bezala, ekologismoa biltzen baldin bada sozialismoarekin, horrek ekarriko ditu indartze batzuk, baina bebai, seguru aski, aulesi batzuk. Eta hori da, nolabait, nik aldetu nahi dizuedana. Zuek zelan ikusten duzue, hau da, jarri zaitezte ekologista, feminista edo sozialista, anarkista baten pertsonean, ez? Eta berde koloreko papera dutenak mesedez pentsatu. Ekologistak baltzen baldin badira sozialistekin, non daude abantailak eta non daude eragozpenak. Eta biltzen baldin badira feministekin, berdin, non daude alde onak eta non daude alde txarrak. Paper gorria edo laranja duzuenok, berdin, sozialistak, anarkistak, eskertiarra zarete, eta alde horretatik ekologistekin bat egiten duzuenean, zer dago positibo. Eta ekologistekin biltzen zaretenean, zer dago negar. Sindikalista batek, berdeekin, ekologistekin batzen danean, zer irabazten du, zer irabaz lezake, eta zer galdu. Eta feministekin berdin. Eta hirugarrena, emakume feminista baten perspektibatik, mugimendu feministaten perspektibatik, feministek bezarkatzen dutenean ekologismoa zer irabazten dute eta zer galtzeko arriskoan jartzen. Hori da, eskatu nahi dizuena. Oso gauza, hau da, bururatzen zaizuena, ados? Bien bitartean, pentsatzen ari zaren bitartean, irakurriko dizuet aldizkari italianoetatik ateatako olerki bat, eta horrekin gaurko saioa nik nire partetik bukatutzat emango nuke, ez? Qui e ora, hemen eta orain, garai bat izateari utzi dion garai baten seme-alaba gara, baina ez dugu beste bat sortzeko beharrik. Duela 100 urte sortu ziren zibilizazioaren semeak eta alaba gara, eta izarren irautza betetzea nahi dugu, soilik. Gezurrez beteriko munduaren seme-alaba gara, eta bere kontra egia esatea ez da nahikoa. Egia bizi behar dugu guk. Irautza galdu guztien seme-alaba gara, hauxe da gure erloju bakarra, porrotorrek ez baigaitu ikaratzen. Bere denboraz preso den garai batean bizi gara, irterarik gabeko oranaldi batean. Heldua gara, eta ez dugu lekurik, leku batez ulertzen dana. Horregaitik, bizitzea eta bizitzeko leku bat izatea da gure irautzaren infinitoa. Itzulia ematen, hondakinak ikusten ditugu, eta aurrera begiratzen hondakinak ikusten ditugu. Orainaldi hau, ateaz beterik barraiaturik baitago, amets ospinduen hondakinez eginda, poliziaren eskutuaz, irudi berberak etengabe proiektatzen duten plasma pantailekin. Existitzen ez den etorkizun bat, leku bat ez dana. Ateek hemen gobernatzen duen esereza babesten dute. Utopiaren helburua da elkarbizitzeko ohituraturik gauden hori, eta horregaitik dena eztabaidatu behar da. Hemen eta orain. Horregaitik badakigu ezer ez digutela emango, ez badugu guk gogorarazten. Hemen eta orain. Orainaldi honetatik irteera bakarra da vertikalki ibiltzen duguna, gorantz eta berantz. Ahotsak datozigun lekutik, datozenak eta jadanik egon direnak. Bizitza eta heriotza askatzea, garaituak errebindikatzea, nihilismo garaitzea da egin behar ezina eta aukera bakarra. Orainean egon, orainaren aurka. Eta toki bakarra eta denbora bakarra guzti horrentzat, guretzat itxaropena eta urreikalmendurik gabeko seme-alabentzat da. Hemen eta orain. Bakoitza berriro jaiotzen ari denean, zure ondoan eta zurean eta zurean eta zure ondoan ere, sakrikatutako egien munduak, suntzituta izan merezi duen gezurrezko mundu honen barnean, egun martxan doana. Beste denborarik ez dago. Ez dago beste lekurik, ez dago egirik, gu geu garena baizik. Datorren denbora eta lekua naiz, datorrena, hortxe bertan datorrena, orain, zu zauden lekuan, nire ondoan, gu gaude soilik. Hemen eta orain. Eskerrik asko. Bueno, orain zuen txanda da.
zer idatzi duzuen? A ber, ze abantailak eta ze eragozpenak ditu feminismoak ezkerreko sindikalistekin biltzen danean? Zer irabazten dute ekologistek sindikalistekin biltzen direnean? Ze arriskuak izan dezakete? Sindikalistek, langile sozialista, anarkista, komunistak, feministekin bat egiten dutenean, zer irabaz dezakete eta zer galdu? A ber, Usuri, zuku, horretaz, atzeu planteatzen zenuen... Ez nik ekologismoarekin pentsatu. Bai, eta zer? Nik ikusten dut limiten jabe egitea. Bai. Eta hortik bizitza hon bat eraikitzeko... Eta hortik bizitza hon bat zer den eraiki aldogula, ez? Baina limiten jabe izatea garrantzitsua da. Bai, hori da gauza oso importante bat. Eta horren zer ikusia du teknologia edo teknolatriarekin. Mugak. Hori ekofeminismoak lehenengo lerroan ipinten duen mugak ditugu, ezin dugu nahi duguna egin. Eta, bueno, hori muganea, hori oso gauza, iruditzen zait oso importantea dela mugak, ditugun mugak gogoraztea, ez? Zer gehiago? Nik gehituko nuke pixkate hildo hortatik gorputza, ez? Feminismotik nolabait gorputzaren dimentsio politikoa aintzate hartzeko, bueno, saiakera iten dugu, baina gorputza lurraldea eta lurraren defentsa artikulatzeko nolabait ahalmena ematen diula ikuspegi edo elkar lotura honek, ekologismoa eta feminismoaren artekoak. Eta gero gehituko nuke positiboa ere guretzat botere harremanak, ez? Jendartean ditugun herritarren arteko botere harremanak gainditzea ezinbestekoa da beste jendarte eredu bate sortze biden, eta jendarteko botere harremanez gain gure ingurumenarekin, gure inguruarekin ditugun botere harremanak gainditzeko ere aukera eskaintzen diula. Hau da, ikuspegian, nik uste dut feminismotik ere hau badela erronka bat, eta Euskal Herrin mugimendu feministan behintzat azkeneko urteetan gorputza lurraldea eta lurraren arteko defentsa artikulatzeko borroka hortan badaudela esperientziak ere esango nuke. Euskal Herriko emakume mundu martxan adibidez, bada artikulazio bide bat ikuspegi hortan lanen aigana, eta bueno, nik egia esan alde positibo gehi ikuste izkiote negatiboa baino, eta negatibotan igual batzutan diluitzeko ikuspegietan igual galtzeko edo ez hainbeste definitzeko aukera hori edo izan dezakela, iruditzen zait. Baldago norbait alde negatiboak ikustarazi nahi dituena? Edo denak ikusten duzue ezkontza hau oso positiboa dela. Ez dago arriskurik, ez dago kontraesanik, ez dago esperientzia txarrik. Emakumeak, feminismoak, esperientzia oso txarrak izan ditu sozialistekin. Edo ez. Ni gogoratzen dut Deustuko zubian, Deustuko Unibertsitatean ikasten genuela, hori Gloriarekin batzo komentatu nuen, eta nire lagun mugimendu MK-ko, mugimendu komunistako neska batekin, ez, iraultza sozialista gertau eskero, gero etorriko da emakumeen askapena. Hori faltzukeri bat izan da, guztiz. Hori izan da, faltzukeri bat, Kuban, Txinan, Argelian eta Sobietar Batasunean. Hori faltzua izan da, ez da horrela izan. Orduan, feminismoak badu bere esperientzia esateko, abertzen nolako aliantzak egite ditugu, ez? Eta, alde positiboak edo negatiboak, zuek, nahi dituzuena. Norbait gehiago animatzen da.
Ez duzu ikusten adibidez kontraesana ekologistek planteatzen dituzten naturarekiko zaintzak eta gizakion premiak, adibidez orain, immigrazio dela eta ez dela, ez? Zer da importantea? Hemen dago bego. Zer da importanteagoa? Etorkinei arreta eman eta defendatu, edo hori, errauskailuaren kontra altzatu. Hori kontraesalea izan daiteke, naturaren defentsa eta gizakion defentsa, edo etorkinen defentsa, edo bateragarria dira. Bai. Bai, gure duzun, bai. Ezen, berde saioan zen ekologia eta sozialismoa uztartzean, alde honetan aterabide ekologikoak balio du, gehiengoak berekanatzen badu. Nahi dut, aztarna ekologikoa gutxi batzuri uzten bazaio hobetzen, oroko behar dela ikusi planetak 7.000 kontu behar durako atxiki, ez? Hori zen, logan, uztartzea bi erronka horiek, baiko ikusten, eta aldiz zailtasunetan zen, jendeak aterabide ekologikoak urrun ikusten ditu, edo epe laburreko uko, edo oztopo batzu bezala ikusten ere. Etorkinen, etorrerakin, eta olako gaietan ikusten da, edo ohitura batzurekin, edo petrolioaren dependientziarekin den egoerak egiten du, oso zaila dela, arlo horietan aldaketen aitzinan emaitera, eguneko egoerari espain bada aterabide zehatz bat emaiten. Eskerrik asko, Xabier. Zurik planteatu du adibidez mugen edo limiten agerpena. Orain, Latinoamerikan azkenengo hamarkadan 20 urtetan emandako esperientzia gobernu progresista, gobernu ezkertiaren esperientziaekin, hor ageri da nolabait agenda hartoztasun imposiblea. Extraktibismoak jarraitu behar du, dio García Linera jaunak, extraktibismoak 200 urte egondanez, horrein ezin da egun batetik bestea. Eta hor dakagu epeen problematika hori, zer da? Eta indigenek, eta emakumeek, eta ekologistek esate dute ez, extraktibismo gehiagorik ez dugu nahi. Eta gobernu ezkertiarek esate dute, baina petrolioa behar dugu, gazatea behar dugu, arto transgenikoa hori landu behar dugu bizializateko. Eta hor dago nolabait agenda uztartze ezkertiarrak, populistak, eta komunidaden arteko talka izugarri handia. Eta hori nola gainditu. Nola esan Evo Morales, bai, sí. Momentu honetan munduan 2005 eztabaida gatazka ekologikoa daudela. Atlas de Justicia Ambiental horri hortan azaltzen dira, ez dago gunenatua, eta hor konflikto daude leku guztietan konfliktoa. Eta feminismo dela eta nik uste dut klasekin, langilerekin ustartun behar dela. Nire esperientzia izan da, jubilatuan no, 5 emakume jefa izan ditut, eta 5 bezen haintxarrak. Zeratik, be pentsamen dela burgesa delako, eta plantean eta ekintza guztia burgesa dira. Eta lantokien inperna zen horiekin. Hori da, klaseko langileriako ustartin bedala, bai ekologia, bai sozialismoa, eta bai feminismoa. Norbaite gehiago nahi baldin badu. Hori zuen txanda da. Gero batuko ditut papelak, eta eramango ditut, eta egingo dut etxeko lanak. Baina orain zuen aukera da. Bestela Loreana. Ordua da, ez? Bai, nik ez da izan jarri deten, Feminismo ekologiarekin lotzeko, nik uste gai oso potoloak diela, eta feminismoaren baitan egia da, feminismo asko dagoela, eta feminismoak behar bada jokatzen dula, bueno, bi modutara edo modu gehiagotara, ez da, baina badagoela nolabait oinarrizko batura baten elkartu gaitezken emakume guztiak, badagoelako menperakuntza mota bat, oso genero eta oso
esango nuke oso jaiotzez jartzen zaitu, hori partekatu dezakezuna, eta gero da horrekin zer egiten duzun, edo noraino iritsi zaitezken, feminista liberal bat zaren, eta beraz, sistema hori liberalean nahi duzune soluzionatu hori, edo feminismo intersekzionalak adibidez, nola eritan bide bat egiten, problematika diferenteak feminismora ekarriz. Nolabait identifikatuz, kulturala, kolonialismoa, linguistikoa, ekologikoa. Eta, segurazki, ingo bagenu, eta hipotesi bada, baina ala izango da, ekologiaren, esplotazioaren, biktima, nortzuien biktima larrienak, esango dugu, segurazki emakumeak izango dira. Pobretasuna ere emakumeen gain erortzen dalako neurri handi batean. Ez da hori ez die kasualidadeak, baizik eta hor badagoelako berantz jotzen duen menperakuntza mota askoren uztarketa bat, ez da? Bai, hor dago. Osa, koherentziaren terminoetan ekologia eta feminismoa lotuta joan beharreko kontu badia, baldin eta begirada hori barin baduzu. Ja, baina intersekzionalitate hortan, nik esango nuke, faktore guztiek ez dute importantzia berdina. Hau da, zu emakumea zara, gaztea zara, zaharra zara, langilea zara, edo enpresarioa zara. Zuria zara, edo ez zara, euskalduna zara, edo inglesa. Hau da, hor daude faktore, baina faktore horiek denek ez dute berdin agintzen, ez dute berdin. Nolabait esan da, zapalkuntzak ez dira berdinak, bateragarria dira, uztartzen dira, baina esango nuke importantzia edo garrantzi diferentekoak direla. Eta segun non manifestatzen diren eta ze urgentzia daukagun, gauza batzuk eta besteak ez dira berdinak. Esan nahi dut, ondo esateko. Oso komplejua da asuntua nire ustez, baina indigenak, adibidez, indigenen artean ere bai, emakumen zapalkuntza hori ematen da. Eta ikusten dugu, eta batzutan, eta holako erlatibismo kultural bat, eske indigena dira, edo, eske afrikarra dira. Ez. Badaude nolabait zapalkuntza modu batzuk, unibertsalak direnak, eta ezin dira erlatibizatu, ez? Orduan, nire ustez, etengabean probatu behar dugu aliantza hoiek, justizia sozialarenak, demokraziarenak, zapalkuntzaren kontrakoak, bai ekologismotik, bai sindikalgintzatik, bai sozialismo edo anarkismoaren bidetik eta baita ere feminismotik uztartzen eta probatzen. Baina ez dago errezeta magikorik. Ez dago. Eta ez dago, ez Euskal Herrian eta ez inun. Orduan, da hori, ibiltzea eta ibiltzea. Erakusten badaudela bide alternatiboak, baina hori, atzo Zornozako garbitzaileak esaten zuen, ez? Ezina, ekinez, egina. Hori da gure utopia, ez? Bai. Feminismoak ekologismoaren borroka modu bere aldatu dute. Bai. Eta nolako izan da elkar eragin hori? Hemen Euskal Herrian dudarik gabe. Nik esango nuke. Ez dakit dakizuen, otsailean egin ziren Bilbon genero eta energia jardunaldi batzuk, eta egon ziren 150 emakume bilduta. Energia alorrean dagoen eztabaida hori oso importanta. Energiaren alorrean, energiaren pobrezian adibidez, gehien apareatzen dutenak emakumeak dira. Eta gehien molestatzen direnak eta enpresen aurrean eta instituzien aurrean mugitzen direnak pobrezia energetiko horren kontra, emakumeak dira. Orduan, ekologismoak nik uste asko aldatu du, asko aldatu behar du, eta aldatu du lehenengo munduan, hemen, eta beste, agian Afrikan eta Latinoamerikan ere bai,
Atzo irakurri nuen hemen, Hugo Blanco Peruko lider sindikal horren, esan ez, guk Peruko indigenak edo Peruko komunitate ekologista deitzen badiego, alde mendik, zer da ekologista, ez dute ulertzen konzeptualizazio hori, baina 10 lurraren defentsan dihardute aspaldiko partez. Orduan horri da, zelan da, Joan Martínez Alierrek esaten duena, pobreen ekologismoa. Ez dute bere burua ekologistatzat jotzen, baina naturaren defentsan eta malurraren defentsan dihardute aspaldiko partez. Eta aldatu, nik uste dut, Silvia Federizik esaten duen bezala, emakumeen perspektibak eta emakumeen parte hartzea eta emakumeen nolabait markadutako burruka berriek, nik uste dut, adibidez aipatu duzu, emakumeen mundu martxak, horrek ekologismoari astindu importante bat eman dio. Nik uste dut, naiz eta gero esaten dut berriz, ekofeminismoaren barnean korronte ideologiko desberdinak izan. Eta egon, hori ekologismoan bezala eta sozialismoan bezala. Baina dudarik gabe, bai, egon da, nik uste dut, iraultze prozesu importante bat, ekologismo, nik uste dut, bai ipar mendebaldean eta baita ere Latinoamerikan, leku guztietan. Beste adibide konkretu ez dakit, adibide bat gure dozu, Errekaleor. Daukazu, adibide bat, nun feminismoa eta ekologismoa uztartzen diren, adibide txikia da, bai, komunidade, 150 persona, bai, baina oso eredugarria. Bai, ez, eta aparte aizea jartzeko. Bai, hemen utziko du, Iñaki? Bai. Interesgarria debatea. Paperak ikorri, nik... Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Bueno, eta orain Xabier Arluxet eta Anaiz Agirre. Etorri? Aulki bat. Bueno, ni altxeko naiz, Bai. Egingo dut igual mikrofono hortetik. Jarri hemen, Xabier. Bueno, ordu laurden txobat atzeatuta gabiltze, baina ez da problema. 3 ordu laurden, 11 bai? Bueno, orain Xabier Arluxet eta Anaiz Agirre ditugu hemen. Xabier eta Anaiz bizi mugimenduko kideak dira, bizi mugimendua ezagutzen ez baduzu, esango dizuet, Baionan duela egoitza eta mugimendu altermundista badela, eta mugimendu ekologikoa eta krisi soziala biak uztartzen dituen mugimendu bat. Bai teorian eta praktikan, gehien bat praktikan, seguraski, eta alternatibak sortzen eta eratzen indar asko handia egiten duena, ez? Besteak beste, orain Baionan egintzen alternatibaen herria antolatu zuten, orain 4 bat urte edo, eta aurten berriro, orain 5 urte eta aurten berriro antolatzen duzue. Bueno, esplikatuko digute zein dan bere jarduna, ez da? Horren aurretik nik galdera batzuk jarri nizkien gaiarekin lotzeko, ez? Da pixka bat, horrelako mugimendu batetik, nola ulertzen duten utopia, pixka bat gogoratu, orain dela 50 urteko, 78ko hamarkada horretako, ez justu urte horretako, baina mugimendu hartan sortu ziren balioak eta aldarri haietatik zer ikasi duten, eraginik izan duten orain bizi bezalako proiektu bat sortzerakoan, eta nola baloratzen duten orduko balioiek zertan geratote diran baita ere gaur egun, ez? Merkatuak irentxiote dituen edo zerbait geratu ote den. Eta azken galdera, eta hori izango da segurazki beraien funtsa esatea, eta gaur egun zer, ezta? Eta gaur egun zer proposatzen du bizik, ze alternatiba bi eremu horietan. Nahi duzuna. Bai, egun on deneri, entzuten da, bai.
Mila esker gomitatzeagatik eta sagitza moduan nola anaiz eta biak lasaituko gira segidan. Gu gira informazio edo datu pasatzaileak ez bortxaz olako ariketetan aditu edo arituenak. Eta saiatu gira galdearen arloan, albezain bat bizik jorratzen dituen bai gogoetetan, bai nola erran praktiketan, albezain bat elementu biltzea zuei pasatzeko. 3 ordu laurdeneko ariketa honetan ez balin bada dena pasatzen, badira mami batzu hartu ditugunak, idatziak egoiten alko direnak eta laguntzen alko dutena osatzen, ahaztu ditugun elementu batzu edo, zenta pentsatzen dugu aipatu diren orain arte ikusi entzun ditugun gogoetekin eta bai, badirela elementu batzu ere lagungarria izaiten aldirena, hori bat, erraiteko beraz parte idatzia eskuragarri izaiten alko dira, eta bigarrena ere da, baditugula dokumentotxo batzu hemen ere, oroitzapen gisa eta erabiltzen alko dituzuena, eta bakotsak badu bere nola erran balioa, bat da biziri buruzko aurkezpen liburuska bat, pixkat ez egutzeko oraia 10. urtean sartuko den mugimendu altermundialista ze ezaugarriekin eratu den eta ibiltzen ari den, eta beste bat, orai sarritzan erranten bezala, alternatiba 2018-ren aurkezpen dokumentotxo bat eta pegatina batzu lauaizetara aurtengo alternatiben erriskak lurralde mailako alternatibei emanen duen nola egiten da ikusgarritasuna azpimarratzeko eta horren aritik ere izanen da gure hitzaldia, erran baita Euskal Herria buru jabe egitasmoaren azken finan sarritzaren berri emanen dizuegu, alternatiba 2018 lurralde mailako alternatibak dituelako aurkeztuko aldaketa klimatikoari eta krisi sozialari aurre egiteko. Orduan, mintzatuko gira nahas bat, lehen partean nik eginen dut, eta gero anaizek ukanen du ere aportazioa beste Euskal Herria buru jabe proiektuaren aurkezteko unean, eta osatuko gira gero bukaeran zuen galderekin. Labur biltzeko beraz, sartzeko mamian, utopia gu gai hori ez dugula berez lantzen, baina batzuk diote ez, prosa egiten dela, jakin gabe prosa zer den, intz egiten dugula prosa ezagutu gabe, eta utopia aipatzen delarik, beti guk ez dugu egin mintegia ez atzo, eta gaur goizan doidoia hasi, eta iztegian txekatzen da ez, eta utopia azken fina, alegiazko herri bat, gobernu ideal batek kudeatzen duen populu uros batekin. Gutxi gara bera hori egiten alda, edo sozial edo politika mailan ideal bat, egoera erreala konduan ez duena hartzen, hori ere ikusten da, eta bukatzen da ere, pixkat ezin gauza iduri duen kontzeptu edo proiektua bezala, jenden buruan 3 elementu horiek pixkat etortzen dira utopiarekin. Eta horiek kontsideratuz eskuragarri diren lehen definizioetan, zer da biziren hurbilketa. Eta hartuko dut esaldia, zenta sintetikoa da eta espikatzen du, biziren aurkezpenak dio, bizi 2009an sortu den mugimendu altermundialista da. Ipar Euskal Herrian ari dena nagusiki, larrialdi klimatiko eta ekologikoaren arloan, justizia sozialaren alde eta hildotik, gustatzen ditu, gaur egun 600 pasakide ditu. Hortan badugu elementu bat, altermundialista, beste mundu bat posible da, eta ikusten dugu utopiarekin sozial edo politika mailan ideal bat aipatzen dena. Orduan, galdera bazen utopia nola ulertzen duzu bizikoek, beste mundu bat posible dela aipatzen dugu ezaugarrietan. Eta horren azken finean gauzatzeko, beste esaldi bat ere interesanta, sarritzen dena, eta hori ere astapenetik etorri dena, eta laguntzen duena pixkat ulertzen zein tegratzen duen, azken finean aldaketa klimatikoaren arloan 2009an Ipar Euskal Herrian sortu den mugimendu batek, nahiko laster bere hausnarketetan hainbat elementu ia integratu ditu. Nahi du papeltxoetan ziren berde, gorri, kolorez berdin horiek jada ikusten dira. Naizta berriz irakurtzean dokumentua eta galdera uztartzean utopiarekin, hor ditut loturak argikiago eginez. Irakurko dizuet, sarritzan erraiten duena, ez bizik. Oraingo krisi ekologikoak, klimaren aldaketak, energia fosil eta lehengai eskuragarrien eskasteak, biodibertsitatearen gainbeherak kezkagarriak, eta lurreko baliabideen mugak non diren agerian ezartzen digu. Hori aztarneko ekologiaren kontua, ez?
ekonomia kapitalista eta gure garapen eredu produktibista baliabide agapeketaren eta norbanakoen biztanleriaren, komunitateen, estatuen eta kolektibitateen arteko lehian oinarrituz eraiki dira. Maiten ditu, egoera lasten duten hainbat ezaugarriren izenak identifikatzen ditu, ez? Eredu nagusiki den jendarte eredu hori. Eta azken partea, logika horrek serioski kaltetu ditu gure planeta eta honen oreka handiak, eta orain gure jendartean eta bizidunen munduaren zati handi baten etorkizuna, etorkizun hori bera, mehatxatzen ditu. Erronkak beraz, argiak dira, jakinak eta zenbatuak. Hori ez dira militante batzuren buruetan ziren datu batzu, da gerotak ego zientifikok azpimarratzen dituzten elementuak. Eta bereziki dena orai jokatzen ari da. Larrialdi hori ere azpimarratzeko. Hori zen sarritzako dokumento bat, astapenetik biziko itunean kide guztiak izenpetzen zutena integratuz elementu horiek, ez? Hori konduan hartuz, hauek ulertzen da, biziren lema bat, aldaz dezagun sistema eta ez klima. Eta hortan, utopiak duen beste ideal bateri buruzko joaiteko behar hori senditzen da. Eta beste aldetik ere, altermundialista terminoak esplikatzen duna. Beste mundu bat behar da, beste mundu bat posible dela erakutsi, eta martxan dela aldarrikatu eta erakutsi ere. Elementu batzu gaur egun ere praktikan direlako alde oneruntz joaiten direnak, ez? Eta bukatzeko utopiaren terminoarekin gaur egun nola ulertzen du bizik, orain arte formalki erantzun da gai hori eganez, utopia dela azken finean zentzu ezezko hortan, ez? Ezin gauzatua iduri duen kontzeptu bat edo proiektu bat. Zentzu hortan hartzen badugu utopia, bizik erabilitu horako formula azken finantzela, utopia gaur egungo eredua betirekoa dela pentsatzea da. Ganai baita, estatu batua baten bizimoldea 7.000 biztanleei aplikatu nahi badugu, 5 edo 6 planeta behar ditugu. Eta nola hori neok ez digun garantiarik emango, atxemango ditugula 5 edo 6 planeta, ja badakigu, ate bide hortariko egiten dena, PKORkarat edo egora alatzera joiten dela. Eta orduan, eta Europarekin berdin da. Europaren ereduak mundu osoari 7.000 biztanleri kopiarazten badugu, hor ere, 3 edo 4 planeta. Eta hori ez du digutenez aurkitzen, nahi du akatsa hortan funtsezko edo erroa hortan dela, ez? Eta horregatik, bizik lehentasuna edo praktikan diren alternatibak den gehiengoari aplikatzen aldirenak eta iraunkortasunan sustraitzen direnak azpimagaratzera, jendarte solidario eta iraunkor bate buruz joaitea azpimagatzen dela. Azken finan utopikoa iduri baliu horrek astapen batean, utopiko zentzu negatiboan, hori ez da posible, ameslarien kontua da eta dena, azpimagatuz gaur egungo eruduak duela ezin jasangarritasun bat eta ez duela gerorik, sinesgarritasun gehiago hartzen dute alternatibak konkretu horiek. Beste galdera, nola lotzen zarete 60 hamarkadako, 68ko udaberri hartatik, ez? Eta labur biltzeko hor, garaian irautza anti-autoritario bat bezala labur bilduzen, frantses estatuan hartzen bada, kultur sozial eta politika arloko kutsua zuena, kapitalismoaren edo kontsumerismoaren kontra dominatzaile Ipar Amerikara, baina estatu mailako ere podere eskuindajaren dominazioaren kontra, hori guzia labur biltzen zuen, 68ko maiatzak. Nik hartuko dut nola lotzen den gauza hori, kontua da gaur egun bizi sortu delarik, bi ardatz hartu dituela. Bat da, aldaketa klimatikoak behartzen gaitu, da berotegi efektuzko gasak isurtzea egan nahi du. Erregai fosilak, energia fosila, lur azpian dena, hori atmosfera ezartzeak, gure bizi baldintzak aldatzen dizkigu moldu oso bizkorrean. Gure ekosistemak, gure ingurumenak aldatzen ditu, eta gure adaptatzeko edo egokitzeko denbora hori eta gaitasun hori oso txipia da. Mamutek ez dute egin, duela 10.000 urte, eta gure ekosistema aldatzeko akostak itxasoak hartuko dituelarik, ez dakigu nun ezagik jendartea kostan dena. Eta olako kudeaketak oso zailak dira. Beraz, aldaketa klimatikoak behartzen gaitu erregai fosilen kontu hori eta dependentzia hori erabat aldatzera, ez gehiago
horren gain kondatzea, eta beraz, etortzen da, eredu aldatzea bai, elikadura arloan, garraio arloan, hirigintzan, kontsumo, ekoizpen, arlo guztiak. Hori elementu bada. Irautza bat nahi du, azken finan, da uztarketa egiteko 78ko elementuekin, ez? Eta bestea zen, bizik ere elementu bat hartu du, justizia soziala, da, jendarte batean, pertsonen arteko beharrezkoa den elkartasuna, edo eskubideen berdintasuna definitzen du, hori justizia sozialak, ez? Eta elementu hori kontuan hartuz, behar dela, aterabideak behar direla bultzatu. Bai larrialdi ekologikoa, eta bai justizia soziala horren premia, aterabideak ez gutxi batzuntzat egiteko, baina denek elgarrekin ateratuz. Adibide grafiko bat zen, Estatu frantsesean 75 milioi biztanle badira, kopuru handiak emaiteko, ez dakit Euskal Herriko datuak, baina baziren 40 milioi auto. Eta kontua da, eredu hori ze egin behar da. Txinatarrak hartzen baditugu, miliar bat eta 400 milioi balin badira, zenbakiak gutxi gora bera onartuz, uste dut autoen kopurua 100 milioietan mugatzen dela. Estatu frantsesean, 3 biztanlentzat 2 gotxe balin badira, nok debekatu diko die moralki txinatarrak erraita zuek ere eskubidea duzue, 3 biztanlentzat 2 gotxe ukaita. Eta hori badakigu, aztarna ekologiko ikuspuntutik, bai eraikitzeko gauzak, bai satxuduraren ahlotik eta dena, ez dela bate hori atera bidea. Eta Galeanak zinean bezala, telebistan ez da bate hori kezka hori aurrean emaiten. Da denek kopia dezagun, bai mobilitate eredu hori, denek segidezagun elikagaien ahloan ere eredu bat, eta hori ere aztarna ekologiko oso txarra duena, kalteak sortuz bai atmosferan eta bai aldaketa klimatikoan eta bai ingurumen orokorrean oianak eta kenduz hiriak edo behiak izartzeko eta olako elementuak, ez? Beraz, hori guztiak ikusiz, labur biltzeko eta espiritua txikitzeko 78ko iraultzetan zen formulekin, ezagutua ziren debekatua da, debekatzea, eta olakoak, baina bizika elementu bat hartu du, labur biltzeko bi uztarketa horiek, eta da, askotan erraiten da, bai, bizkotxa behar da, edo, bizkotxa, bai, behar dela partekatu, bai, hori bai, dudarik gabe, nahiz eta frantses lehendakariak ateratu duen, bai, partekatu aurretik behar dela eraiki bizkotxa, eta horregatik behar direla indar eraikitzaileak batu, aztuz jendartearen balioa hortan, baina kategoria bat bakarrik gora ipatuz, baina kontua zen biziren irudian da, bizkotxa, bai, dudarik gabe behar dela partekatu, baina errezeta ere behar da aldatu. Zenta dugun bizkotxa, satxutua da. Eta ezin da ospatu partekatzean porroska edo parte txipiak handitua dela ezin da egan hori irautza edo iraubazpen bat bezala ezari. Eta gainera, filosofia horrekin, porroskak handiago direlako, porroska pozoindua gelditzen da. Ez badugu bizkotxa horren egiteko molde hori, beste molde bat pentsatzen, ala planetaren geroa fundituz, ez du gehiago balio izango porroska edo parte handi bat ukaitea, ez? Hori aski da ipatzea Fukushima ondoan bizi diren jendei. Jakiteko haiek ze baldintza duten, ze lorpen edo herritartasuna nola bizitzen duten, horiek guztiak desagertzen direlako. Gero, zertan bilakatu dira balio haiek eta kapitalismoak irentzi dituenez, asko gauza etorri dira, 78ko iraultzatik landa, eta gero azten aipatu den neoliberalismoa ongi izatearen estatuak olako zaharkitu aire bat eman diote, ez duela babesten, eta pribatuak beharko zituela erronka horiek bere gain hartu, eta tatxer eta higan etorri dira, eta horiek plaza publikoan gehiago pribatuaren eraginkortasuna denen onerako saldu dute, eta gainera, eganez, ez da alternatibarik, there is no alternative, Iruñan egin den alternatiben erriskak, ekainaren bian, ongi irudiztatu duena hori, esplikatuz, ze espiritu garai hartarik ere oraino hemen dugun. Bai, beste bideek ez da behartuak gira segitzen hildo hortarik, planetaren minimoak edo kontuan hartu gabe, eta jendartaren gehiengoak dituen beharrei ere azken finan, ez erantzunez. Eta olako formulek gehiengo hartu balin badute ere, gauza da, testu inguru hortan, landu behar dela orai, posible direla eta alternatibak martxan direla, eta horrekin behar dela bizkat azken finan ez utzi zokoratzen, baina erdiguneratzen antidoto diren eredu batzu.
Eta gaur egun zer, eta hortan sartuko gira bizkat gure mamiari buruz, gaur egun bizik egan bezala ez, hitz gutitan definitzen delarik, bere ezaugarrietan atxemaiten dugu espiritu erradikal pragmatiko bat. Atxiki beharko da hori, erradikal pragmatikoa, txuraz aipatu duzu atzo, bortizkeriarik eza aktiboa, bere ezaugarrietan, tokikoaren eta mundu mailakoaren arteko lotura, umorea eta irudimena proposamen eta alternatiba zehatzen zerbitzuko. Eta hori ikusi zen, ez da biziren propioa bakarrik, baina alternatiben herrian Iruñean egin duten justuki pedagogia zen, zaharkitzera, jaden zaharzen diskurtso hori, Margaret Thatcherren errepresentazio bat, eta esplikatuz nola absurdiorat bultzatzen duten olako logika batzuk, sinesmera emaiten bada haietan, ez? Eta hori dira biziren ezaugarrietan, eta berdin erradikal pragmatismoaren aurkezteko erabilitzen aurkezpen bat, anaizek hartuko du, elefantearen kontua. Egozu? Galdera batik. Bai, asko gustatzen zaigun irudi bat erabiltzen dugu. Nola egin elefante bat osoki irensteko? Galdera. Haukada tipiak eginez. Hori da, erantzuna. Kontua da, elefantea osorik irenstea, saiatu diren guziek hortzak hautsi dituztela. Beraz, gure jendartea eta bizimoldeak errotik aldatu behar ditugu. Beraz, hor agertzen da, biziren erradikal pragmatiko programa edo softwarea, elefantearen neurriaz kontziente bagira, eta onartzen dugu ekitea ahokada tipien bidez. Artezakego ere kolibriaren irudia, kolibriaren partea egitea. Kolibriaren ezagutzen duzue? Batek ezagutzen du kontatzeko edo? Oian ekosisteman ezakit biziren eta bizpairu iturri baditu ezakit nungo txoria den kolibria txipitxua baduena mosko bat eta Ego Amerikan balin bada, Ego Amerikaren handu zute handi bat bazen eta animali guztiak iesi zoan zutetik. Eta batenak pasatzen dira urmaelon baten ondoan, baina denak iesi eta kolibriak ikusten du, baina hemen bada ura, hemen bada sua, eta nik zerbait egin behar dut, eta gelditzen da, etortzen da urmaelera, hartzen du bere mosko txipian, tanta bat. Eta atzetik zoazen berantakin eta dena elefantek gurutzatzen dute kolibri beste aldera joaiten, zutearen gana, eta haiek iesi. Eta elefantek, baina zu nora zoa, sua bada, iesi joan, eta baina sua bada itzali, sua, eta zerbait egin behar dut, eta zu nondik zoaz eta dena, eta ze uste duzin gozura zure mosko txipiarekin, eta kolibriak deus erran gabe, edo bukatu zuen bere saldia janez, nik nire partea egiten dut. Niri tokatzen zaiatana egiten dut. Eta horrek dio, elefanteak urrik aldu direla, eta haiek ere hasi zirela berena egiten, eta horren denen buru lortu zutela, hori ezakitu. Bukaera nola den, baina esperantza da kolibri partea egitean, elefanteek ere berena egingo dutela, eta egin araztea, ez? Ezakita agiago den historia, baina. Hori da, eta badakigu ezin dugula mundua bakarrik aldatu, elefante irensteko denek beharko dugu ekin. Ez bakarrik konbentzituek, puristek, txirindulaz edo tofu jaten dutenek, baizik eta diru edo astirik ez dutenek, beren autoa dutenek eta gutarik urrun diren autoak hauteskundeetan egiten dutenek, horregatik beharrezkoak diren aldaketek berekin esperantza bat eraman behar dute ez dira, bakarrik uko egiteak izan behar, baizik eta esperantza, asmo eta amets promesak. Zeren beldurrak edo ezintasun sentsazioak edo etximenduak azkenan immobilismoa edo ukapena laguntzen ditu. Aintzinatzeko gogoa ukaiteko, aldaketak sortzeko deserosotasun hori onartzeko, geroa konfiantzaz beterik ikusteko behar dugu. Eta gero hori, jada hemen dugu, ozitzen ari da gaur egungo jandartean. Denetan, gure ondoan eta munduaren beste muturretan, borondate honeko gizon eta emazteak jendarte zuzen eta jende eta ingurumen errespetatsuago baten oinarriak plantan emaiten dituzte. Beraz ez da dena asmatzekoa, badira aterabideak, existitzen dira mundu osoan,
Eta horiek, hori da, gure baitan, gure elkartean, alternatiba horiek existitzen direnak eta soluzioak direnak, konkretuak, aintzinan ezagin nahi ditugu eta azkenean erakutsi posible dela. Posible dela eta askotan arrakastatsu dela. Ere. Eta osatzeko irudiekin giren einean, ekintza erradikaltasun eta pragmatikotasunaren uztartzeko, beste definizioa osatzeko, zenta lagunduko du gero esplikatzen justuki, nola lurralde mailako alternatiba horiek, naizta tokikoak, impresioa duten tokikoa direna, mugatua direna, kolibriaren kontuare laguntzen du, baina beste irudiak ere lagunduko du, baina haiek ere aldaketa klimatiko global horren borrokatzeko beren premia duten eta beren zentsua hartzen duten, eta nola azken finean, bi eskalak bata besta gabe, galtzen duten indar. Irudia da, erradikal pragmatikmotasun hori edo bizik duen programa edo software, bizik eta beste batzuk ere, baina zentzurtan hasteko definizio hori lotzen zaio biziri. Alde batetik da, ekintza erradikal baten helburua da, azken finan, errotik aldatzeko xedea ukaitea, edo arazoen erroetara eragitea sistema orokorki aldatzeko, eta ez, asaletik bakarrik aritzeko sistema azken finan egokitzeko. Hori zen bi uztarketa horien helburua, eta badira bi oztopo hortan. Alde batetik izan erradikala, nahi dut errotara joan, baina azken finan ez dut pragmatismoa eta ez dut eraginkortasunik. Edo oso pragmatismoa izan, baina erradikala izan gabe, asalean egoiten zira. Eta adibidez zehazteko gehiago ez, erradikala izaitea pragmatiko izan gabe, nahi du gaur egun gehiengoa duen sistema horren aldatzeko, gomendatzea, zure rola azken finan bukatzen da, gomendio emaile bezala. Zenta ez baduzu konduan hartzen, sistemaren aldatzea aldarrikatzen dutenak edo dugunok gutxiengoan girela, ez da indar harmanik lortzeko aldaketa hori, eta epe laburran hori, inkantazio moduan egoiten zira, edo postura edo jarrera bat egongo da, zure erradikaltasun horren aldarrikapena, eta eraginkortasun guztia galtzen duzu, eta inkantazioa gaina hartzen du ekintzari. Eta orduan, falta senditzen da, aldaketen lortzeko, epe laburreko lorpen batzu lortzea. Eta beste aldetik da, goazen beraz, nahiz konduan gutxiengoan gira, lortuko ditugu, nola jaiten da, pragmatismoaren bidez helburu labur batzu eta epe laburreko lorpen batzu, nahi baita helburu mugatu batzu hautatu, hor kontua da, ikusten dugu gure esku diren hainbat helburu, urbilak direla, eta azken finan, lortzen dugu aurreratzen gira, baina ororen buru azken finan sistemaren duten eragina ez dugu neurtzen eta ez dugu senditzen, eta orduan, epe laburrean lortzen direnak ez ditugu lotzen orokorrari, eta gelditzen gira ezintasun horrekin ere, zenta gehiengoak jarraitzen duelako, sistema orokorrak orain arte emaiten duen erosotasun molde batean, berdin. Eta orduan, biak ikusten dugu, oztopo batek edo besteak, atera bide gabeko bidetarat eramaiten gaituztera. Beraz, ataka gaizto horietarik ateratzeko, helburua da, azken finean, noski hasi helburu mugatu batekin, eta lortzen alduguna, baina, beren baitan, diferentzia sortzen alduten bi ezaugarri edo behar dira lotu helburu txipi hori. Eta gero uretzen dira, xumetasunez hemen aurkeztuko ditugun pausu txipi batzu. Baina da, alde batetik beraz, epe laburrean lortzen alden helburu horrek bere baitan, eraiki nahi dugun jendarte ereduaren, jendarte aldaketarako, aldaketa global horreko ideia eraman behar du. Uztartu behar zaio. Naizta txipi izan hor, beti lotura egin behar da, orokorki ikusten den aldaketa horrekin,
eta lotura naturaltu, edo erreztu ulermena edo lotura hori. Eta bigarren puntua da, justuki, lehen helburu horrek lortzeak indarmetaketa dinamika bat martxan ezartzeko gaitasuna ukan behar du ere, eta horrek behin lortzen delarik lehen helburu hori, ekintzak kausitu duelako sentsibilizatzen, gauza txipi bat aldarazten, jendek ikusten dute posible dela. Gero eta gehiago indartsuago sendituko dira, eta ondorioz, helburu ambiziotxo batzu finkatzen aldira gehiagoren artean, ez? Eta hori egiten da, gero aipatuko da, helburu estrategiko baten palanka efektua. Palanka efektua da. Emaiten duzu, nahiz eta txipia izan, horrek ahalbidetzen du, jende gehiago lotzera datorren ekintzaren definiziorat, ambiziotxoago izaiten, eta lorpenak handitzeko. Eta bizikola definitzen du, apaltasunez, bere erradikal pragmatismoaren ibilbide hori, ez? Eta hori ikusiko du, egan bezala, klima aldaketa eta lurraldearen arteko uztarketa horrekin, bukatzeko eta burujabetzari lotzen duelako ere horrek, erabilia izan da eskema hori, Gandik eta 1980ean egin zuten nolako martxa bat, 386 kilometro, India kolonia atzelarik Inglaterraren kolonia bat, debekatzen zuen gatzaren erabilpena, edo gatzaren egoizpena, prozesua ez dut ezagutzen, baina egin zuten zen martxa bat, 386 kilometro, eganez, gu joango gira eta guk itxasotik hartuko dugu gatza. Eta kriston jende pila bildu zen, eta araudi ez zuzen bat gainditu zuzen. Eta hori da, gatza martxa hori, egiten den hori, da pixkat erradikal pragmatismoaren ere ulertzen senditzeko azken irudia, elefantea beste estilo bada, eta ea laguntzen duen, eta hori kontua da, joan zirela, denak lortu zutela debekatozena egiten, hartu ura eta gatza hortan den gatza, eta horrekin egin zerbait. Eta inglesek debekatua zenez debekatu eta kartzelatu zituzten 60.000 pertsona, eta baina horren buruko konturatu ziren ezin zutela, gauztan ez da simbolikoa izan, legea ustea eta dena, hori kontrolatu. Eta araudia aldatu zuten, eta horrek eman zuen ahalduntze bat jende horietan. Legea egiten duenak ezin du dena blokatu, eta hau ez dugu zuzena senditzen, eta beraz aldatzen aldugu, eta aldatuz geroz hobeto senditzen gira, eta hartzen dugu gure bizi baldintzen guk kudeatzeko gaitasun bat besteen artean, eta horrek zuen, eta hortan da lotura egiten gestu simple bat, eta 15 urte edo berantago, Bigarren Gerra Mundialetik eta gerago, lortu dutelarik independentzia, hasteko elementu hori konduan hartzen da, txipez aldatzea, eta jendei alduntze hortan, ondoko pausuen egiteko, indarra emaiteko prozesu bat bezala, ez? Hori zen adibide bat ere, erradikal pragmatismo da egiteko. Hala horrekin, labur biltzeko eta usteko da nahizi horrai bere partea aurkezpena egiteko, 15 minuta falta zaizkigu. Da horiekola eta sageran erranden bezala bizi mugimenduak berriz Baionan antolatuko du aurtengo urriaren 6 eta 7an alternatiben erriska. Sortu zen hori 2013an, ezezkortasun global bati, aldaketa klimatikoa berri larriekin zetorren garaian, nazio batuen txosten ilunak etortzen ziren, eta erakusteko ez egon zu, Anaizek aipatzen zuen ezintasun hortan, oztopoen aurrean, ezin da deus egin eta etxipenarekin, baina ikusi gure inguruan ditugun aterabideak bizi, eguneroko bizian, praktikan emaiten alditugunak. Hori egin zen, eta dinamika bat sortu zuen, 2013an bildu ziren Baionan 12.000 pertsona, eta horrek eman zuen gero dinamika bat plantan, 140 alternatiben egin zen estatu mailan, Europa mailan, eta bat Afrikan Dakarren, beste bat Haitin, eta holako kontua da, eman duela horrek dinamika berezi bat, eta gako bat antolatzeko eta baloratzeko ditugun alternatibak, eta aurten 2015an egintzen ere gero txirrindulazko itzuli berezi bat Baionatik atera zena eta Parisera joan zena nazio batuek eginen zuten aldaketa klimatikoari buruzko goi gailu hortan sentsibilizatzeko, esplikatzeko zuek erabaki simbolikoak hartzen baituzuek gutxietxi baloratu lurraldeetan diren aterabideak eta zuek jaiten baduzue ez dela posible, guk erakusten dugu posible dela. Horrek ere eman zuen klimari mugimendu sozialean ere importantzia handia bat eta zabaldu zuen aldaketa klimatikoaren borrokatzeko base hori. Eta aurten 2018an, ekainaren behatzean joan da beste itzuli bat, alternatiba itzulia, 5.800 kilometro egingo dituena, Parisetik joan da.
5 edo 6 estatu gurutzatuko ditu, pasatuko da 200 lurralde ezberdinetan, aldi guziz, hitzaldiak eginez zer da aldaketa klimatikoa, zer dira horien erronka, nola borrokatu hori, zein dira aterabide faltsuak, eta gurutzatuko du Ipar Euskal Herria, baina lau probintziak hasi joango da Gipuzkoa eta Nafarroatik ere, urriaren 4, 5 eta 6an bukatzeko Baiona. Orduan, itzuli hori izango da berezia, azpimarratzeko beraz, alternatibak eta aterabide faltsuak, eta bukatuko, eta sustut lurraldeen ekiteko molde bat. Parisen egintzen akordio diplomatiko bat, 186 estatu, Nazio Batukoek adostu zuten bai aldaketa klimatikoa, larrialdi klimatikoa, komplikatua da eta serioa da gaia, behar da mugatu bat kakos bost edo bitan, baina 3 urte eta gero konturatzen da, neurriak ez dituztera beharreinean hartu, eta hor da justuki azpimarratzeko neurriak ez dituzu hartu, eta gainera hartzeko mailan, lurralde mailan egiten aldira, eta goazen gu ere egitea alduguna. Eta hortan dator, biziren proiektua, urriaren 7an, egite alternatiba bat, nun izango diren alternatibaren Euskal Herri buru jaberen 9 auzoak, aipatuko ditugunak, nun ikusten dalden, ze mailatan arlo bakotxean egiten alden, borrokatzen alden aldaketa klimatikoa, eta lurraldeak eraginkortzeko eta lurralde mailako logika hori pasatzeko. Urriaren 7an etorriko denez hori, 30.000 pertsona hori ikusten dira aldiuntan, duela 5 urteko aurre esperientziak kontuan hartuz, eta ikusi ze dinamika izanen den alternatiba itzuli horrek eginen duen aurreko lan horrekin, eta 1000 laguntzaileren antolatzeko lanak hasia dira, dokumentuak hemen ukango dituzue, gero ikusteko, horren main txipian, baina bai zehazkiago presentatuko dizuegu, elementu hori, fiskat, nola kokatzen den gogo eta lurraldeen potentzial hori aurkezteko. Bai, nik aurkeztuko dudana da alternatiban urriaren 7an aterako den txosten baten sarritza. Gure baitan biziko kide hainbat ari dira txosten hori lantzen, Euskal Herri buru jabe izena duena. Beraz, hasiko naiz, pixka bat diagnostiko batekin, gure munduko eta gaur egungo egoeraren diagnostikoa zein den, gero gure helburuak eta filosofia pixka bat aipatzeko. Beraz, oartzen gira, lurretik desloturiko sistema batean bizi girela. Globalizazioarekin espero ziren aurrerapenak, edo aurrerapen ilusioak airatu egin dira. Oartzen gira, azken hamarkada hauetan, industrializazio masibo bat gertatu ondotik, ez direla, belaunaldi berriak ez direla haien gurasoak bezain ongi biziko. Aberatzen dirutza handitzen den bitartean, gabezia berriro zabaltzen hasi da, baita airearen eta uraren kutsadurak eragiten dituen eritasunak. Azken urteetan klima nahasiagoa bihurtzen ikusi dugu, 100.000 pertsonak ihes egin behar izan dute, eta behar izaten dute bizitza duin baterako gutxieneko baldintzak, beren egietan ez baitituzte gehiago. Eta haietako askok bizitza galtzen dute gure kontinentearen atarian. Beraz, globalizazio honek indikaitzale bakarra du, hazkuntza. Eta bizia suntsitzen duenari balioa ematen zaio, positibotzat ematen da, eta aldiz bizia berritzen duena ez da kontuan hartua. Zergatik, ez baita zenbatzen al, xifreekin. Hau da, eguzkiaren energia, ura, aire garbia, baliabide naturalak, elementu horiek ez dira zenbakiekin balio esten al. Eta hori beraz ez da kontuan hartua gure gizarteetan. Eta gainera baliabide naturalak kopuru mugatutan daudela ez dugu barneratzen. Erresilentzia, milaka urteetan garatu duen ekosistemei ez dugu kasurik ematen, alta gu baino eraginko jakoak dira energia eta ura erabiltzen, eta gainera zaborrik sortu gabe. Bioaniztasunaren 6. desagerpen handia eragiten dugu gainera, eta ez dugu ez da ere barneratzen gu geu biosferako espezietarik bat garela. Gure bizitzetan ekoizpen ekonomikoa da nagusitzen. Gure buruak robotak bezala tratatzen ditugu,
eta ahulak direnak edo akatsdunak, ezberdinak, zaharrak ezkutatu behar dira. Ekonomian ekoizten ez dutenak mespretxetzeraino heldu gara. Beraz, errentagarritasuna denetan izanik, anzten dugu ajeman batzuk ez direla leian oinarritzen. Hau da, aujak zaindu eta ezi, adiskeden arteko laguntza eta auzolana, zaharrak edo eri direnak zaintzea, beharrezkoak diren ekintza horiek, azkenan begirune oso gutxi jasotzen ohi dituzte, alta desagertzen direnean, sistemak ezin du gehiago. Eta jenden arteko eta gizarte harreman horiek ez dira egeski salgai ezartzen. Desagertzen diren momentutik ez dira ordainpeko ordezkoekin ordezkatzenan. Ondasun komunak dauden tokietan privatizazioa beti da erabiltzaileen kalteetara. Eta anzten dugu ere kolektiboki bizi eta erabakitzen aldugula. Iritzi publikoa edabiden gandik moldatua da eta jendek ez dakite gehiago zer pentsa edo zergatik edo zertarako bozkatu. Hor ere, eztabaida demokratikoa anzten da, elkar bizitzaren esanahia, memoria kolektiboa galtzen da, eta bihurtzen gira azkenan truka daitezken gizabanakoak bezala. Ego eta ikuspegirik gabe, eta beraz gure gizatasuna galtzen dugu. Mundua ulertzen laguntzen ziguten referentziak eta egitura sozialak desagertzen dira. Gutiengo bat aberasten da, seguraski dakizuen bezala, munduko aberatsenen 1%-aren ondareak gaurko egunez beste 189 gainditu du. Eta gainera globalizazioaren eragin hori pairatzen duten lehenak dira behartsuenak, emazteak, pobreak, eta jakinez eiek dutela ardura gutiena globalizazioaren eragin horietan eta aldaketa klimatikoari egokitzeko baliabide urrienak. Klimaren nahasmenak segitzen du zalutzen eta larriagotzen, hortarako ekintza zalu eta masibo bat ez badugu martxan jartzen, lur gainean bizi zibilizatu baten baldintzak kolokan ezartzen ditugu. Azkenan klima aldaketa zer da? Da aberatzen bizimodu jasanezina elikatzeko, herrialde pobreen lehen gaiak lapurtu eta xautzen dituen sistema ekonomiko horren berotegi efektuko gasen isuriketen ondorioa. Orduan denak bizi duin bat lor dezaten, premiazkoa da logika zaldatzea. Eta jende askok nahi lukete, edo lehengo mundura bere mugetara itzuli nahiko lukete globalizazioaren porrota sumaturik, bizitza joriago, egesago eta ez hain mehatxagarri baten nostalgia dutelako. Baina zoritxarrez, oraindik gehiago existitu ezingo den mundu baten bila dabiltza. Mende honetako giza eta klima erronkei begira, mugak ez dira erantzun egokienak. Ordan, bai, diagnostiko hortarik abiaturik, gure helburua da, lujalde buru jabe bat, jasangarri bat eta solidario baten alde jotzea. Hazkunde ekonomiko hori, biziaren behiztapena oztopatzera eta bihurtzeraino iritsi da. Gure bizi baldintzen jabetza kentzen digu. Klima, lurra, ura, airea, etxe bizitza, elikadura eta bar, historia, elkar antolakuntza. Orduan, baitez badakoa da gure bizi baldintzen ber jabetzea. Lehenik, eta behin, sistema ekonomikoak gehien mehatxatzen dituenentzat. Aterpegabekoak, ama isolatuak, pertsona izinduak, zaharrak. Gure bizi baldintzek ez dute mugarik. Klimarekin hasiz, gainontzeko guzia, horren menpe baita. Beraz, defendatu behar ditugu eta indartu gaur egun gure lujaldeak gudenak hartzeko eta elikatzeko gai izateko. Eta baita ere gure ondotik etorriko diren guziak. Orduan, gure bizien baldintzen ber jabetza hori da buru jabetza deitzen duguna. Bere lurra eta atmosferarekin bat egiten duen lujalde batean bizi nahi dugu. Biziaren zaintza berriz lehentasunetan ezarriko duena.
giza neurrikoa. Sede unibertsal horiek gauzatuko dira lurraldeen aniztasuna eta haien berezitasuna soziala, ekologikoa eta kulturala kontuan hartzen baditugu. Bizi eremu bakoitzari egokitutako moldeen arabera gure bizi baldintzetaz jabetuko gara. Barkatu, irakurtzen dut gehien bat, ez baitut oso ongi prestatu. Orduan, Euskal Herriko borroka sozial, ekologiko eta kulturaletan engaiaturiko biztanle gisa, naturalki Euskal Herria hautatu dugu buru jabetza horien ber konkistatzeko. Eta, beraz, zortzi edo bai, bizi baldintzen atal guzietan buru jabetza hori berreskuratu behar dugu. Orduan, lehenik, elikadura buru jabetza. Euskal Herriko laborantza, bertan bizi direnak elikatzeko gai bilakatzea. Etorkizuneko klima gora berei erresiliente egitea. Lurren artifizializazioarekin amaitzea. Handeaturiko lurrak sendatu. Ekoizpena eta kontsumoa berkonektatu. Uraren kudeaketa udalerria itzuli. Hiri inguruetan aldiren guneak elikadura ekoiztera berresleitu. Bigarrenik energia buru jabetza. Gure beharrak berriz zehaztu, neurritasun eta zuzentasun gehiagorako. Euskal Herriko eguzki, haize eta errekatik nagusike etorriko den energia bat ekoizteko, banatzeko, erabiltzeko elgarrekin erabaki. Gero, etxe bizitza buru jabetza, etxe bizitza duin eta eskuragarri bat izateko eskubidea, bi etxe bizitza ukaiteko eskubidea baino lehen. Espazioa eta energiaren erabilera modu eraginkorreko batean pentsatu. Gero, gizakian zentraturiko ekoizpen buru jabetza bat, ekoizpen sistema berbideratzea, transizio ekologikoa bermatuko duena eta pertsonai loratzeko ahala emanen duena. Ugalketa lana, hau da, edo zaintza lana eta lan domestikoa, guaino nagusiki emakumeen eskudagoena, aitortu eta hobekio banatu. Ekonomia buru jabetzan lanaren eta ekoizpenaren helburuak zeintzuk diren eztabaidatu, elkarrekin zehaztu gizarterako onurarako diren oinarrizko beharrak, bertokiratzea, ekoizpena bertokiratzea eta berbideratzea, buru jabetza sozialan komunitate zabalak berreraikitzea, elkarren arteko segurtasun bat berreraikitzea, elkartasuneko buru jabetza, lana eta aberastasunen partekatze erradikala gure lujaldeen barnean, eta klima aldaketak eskatzen duen mundu mailako elkartasuna plantan ezartzea, ajera eginez ezin biziak bilakatu diren herrialdetatik ihes egiten dutenei. Eta azkenik kultura buru jabetza, gure memoria kolektiboa berreskuratzea, gure hizkuntza eta historia, herriaren ohiturak, eta abar. Beraz, gure hausnarketa da, ekintza guzi horiek eramateko eta klima aldaketari oberen auge egiteko lujalde maila dela ekintzarako eremu aproposena. Klima bizi eta lantzen den lurra, ura, airea, lantokiak, janaria, atxeden edo sorkuntza guneak, haizearen, eguzkiaren, uraren energia, historia, kultura, hori guziak du gure lujaldea osatzen. Eta ezur mamitzen gaituzten gauza horiekiko loturak alde batera utziak izan dira, edo balio ekonomiko huts gisa kontsideratuak izan dira. Lujetik deslotua den ekonomia garatu da, hazkundea baizik bilatzen ez duena. Orduan, bada garaia zangoak lujean berriz ezartzeko. Elkarrekin eta almezain sendoki prestatu datozen arazo klimatikoa jauge egiteko, arazo horiek lagitu gabe karbono fosilen erabilpenarekin. Urritasun, eraginkortasun eta energia berriztagarrien iturriak maila lokalean dira pizten. Beroketa efektuko gasen isuriketen murrizteko ekintzen eguneko 50-tik 80 eta egokitzapen ekintzen kasik eguneko 100 estatu maila, baino maila txipiago batean eramanak dira.
Alere, mundu mailako baitezpadako elkartasuna bat eraiki behar dugu. Gizadiaren historian, lehen aldiz, mundu mailan baitezpadako elkartasunaren desafioa pausatzen da, aldaketa klimatikoarena. Estatu batek klimaren borrokari interesik ez izateak edo berotegi gasen emisioen txikitzen ez parte hartzeak azkenan herri guztien buru jabetzaren aurka eraso bat da. Hori da menua, sarritza. Denbora pasatu zaigu, 33 da, baina hori da pixkat ikusteko nondik bizi zebilbide egin duen, eta gogo eta maila noraino ari den, eta hori da lantzen ari den dokumento bat, ez pixkat, alduntze hortan eskala ezberdinak ikusteko, gogoetatzeko, eta orai hori sarritzan balin bada, gero atal bakotxarentzat, hemen atsemaiten diren atal bakotxarentzat, garatua izaiten ari da, justuki, aterabide alternatiba zehaz batzuren pista, eta txosten hori aterako da, udazkenean alternatiben erria aurretik, eta kari aurtara ere denek bizitzen alko duzue hori. Bukatzeko zen, gaiteko erakusteko hor, hori, txikitik eragin, edo guretik, edo lurraldetik eragiten aldugun bezala, beste munduko lurralde guziek ere koherentzia hori edo ahal horiek beren esku hartzeko eta ganatzeko paradak badirela, aldaketa klimatikoak denak batzen gaituen une honetan, elkar lana ere sustatuz, eta bi eskala horiek lantzeko premia da bizkat erakutseko bai txostenean eta bai alternatiben egian. Hortan bururatuko dugu gure saioa, ez denbora gehiago hartzeko, ez da asko ez da beda izan, baina dudak edo balin badituzue, bat guk igorriko dizuegu testoa, azteko loreak edo okango du, eta bi, dokumento batzu badituzue, eta 3, ongi etorri urriaren 4ean txirrindulaz, Siberotik goiti Basen Nafarroara, eta 5ean Basen Nafarrotik Nafarro eta Gipuzkoara, bukatzeko 6ean Baionan, eta 7ean ere Baionan, hau guztia oraino hobekio senditzeko, ikusteko, ezagutzeko, partekatzeko, eta denen artean posibilidera erakusteko eta ahal duntzeko denak. Mila esker. Momentutxo bat, eskarri asko Xabier eta naiz. Inork galderaren bat edo bauzue? Gauza asko entzun ditugu eta ikasteko denak asko dira. Baina horra aipatu duzutenean lorpen txikiak, helburuari lotuak behar dutela izan. Ez dakit, horren adibideren bat edo eman zen ezakete? Bai, bat adibidezen biziren astapeniko bat emaiten alda da, txirrindularen arloan, Baiona, Angelu eta Biarritze oso gaizki antolatuak, naizta 120.000 biztan leukan, ez zuten alternatibarik eskaintzen autoari. Eta sarrera bat izan zen, hainbat kidek erantzuten. Garraioen kontua latza da, gure herrialdean eta eskualdean haiek duite egiten berotegi efektuzko gazen isurketa handi bat, parte bat, naizta aireportuak gehi autoak, eta autoetan bada bakarrik erabiltzaile bat, terdi oso gutxi ezako autoa kolektiboki erabilia, alta gauza asko distantzia biziketaz egiten altziren. Bat, egintzen inkesta bat, 1000 txirrindulariren gana joan eta bideetan egon eta paperak bildu eta internet etzen garaiatan egin hortan erabiltzen, eta ikusteko diagnostikoa zein dira arazoak gure egunean erabiltzeko. Bi, hortik landa, txosten bat nun biltzen ziren. Hala, hemen 30 puntu, 3 hirietan oso latzak direnak nun txirrindula ez da erabiltzen, zenta hau ez du egin udaletxeak, hau ez da segurtasunetan, ez da normetan. Eta hori eraman udaletxei haiek teknikariekin aldatzeko gara paradaukan zezaten,
udaletxe hainbatek ukan dute beren itzordua biziko kideekin, Biarritzek ez zuen ez da erantzun. Frustrazioa, herritarrei ez dute erantzuten, eta gutu nahi gorri, alden kanal guzietarik galdea egin, itzordua egiteko, beste guziekin bezala egiteko, txosten horren balidazioa, eta ze egiten aluten, ze aurreratzen aluten. Eta, jakin ginen guk, bizik egin zuela, Biarritzeko udaletxeak ez zuela erantzuten, baina behar momentuan, lehen aldikotz egiten zuela autoen foro bat, irati erakusgela animale batean, eta orduan, kide batzuk ukan zuten ideia, ez da onargarria, ez du kasu egiten herritarrek galde egiten dituzten eta proposatzen dituzten alternatibei, hobekuntza batzuk hartzea gutxiago autoa erabiltzeko eta gehiago alternatiba batzuk txirrindularen erabiltzeko, eta atea zabaltzen du auto gehiago erabiltzeko erakusketa animale bat egiten lehen aldikotz. Eta 40 bat kide, larumat goiz batez, animatu ziren, batzu publikoan sartzeko, eta han txirrindulekin eta auto saloinean ibiltzeko, eskupaperak emaiten, eta beste bospasei teilatutik sartu, eta han pentsa gomitatua izan zen ere saloira, tenore zehaz batean, erakus azoka hortako teilatutik, pankarta erraldoi bat, Biarritzek 0 kilometro txirrindulentzat, bizikletentzat, eta autosaloin bat normala ote da hori esplikatzeko, nola horako kontradikzioa da zen, erronka aldaketa klimatikoa gerotagiagoa onartzen hasia zen garai batean, eta kazetariek segidan udaletxea dituzuten, eta udaletxeko ordezkari batek beharruko zuen egan, bai, datorren astean behar naiz topatu haiekin, harremanetan naiz eta dena. Bilkura txipietan, hori zen, zonbat militanten lana egon behar izan zen, saiestu, ez ginoen alortzen ere ukaiteko itzordua, 15 egun berantago itzordua batzen arekin, eta ikusteko ze plano zituen eta dena, eta olako elementuekin, gai hori ere beren zerrentan ezagri zuten, eta hitzeman ere egingo zuela zertxo bait txirrindulen arloan hobetzeko bere egoera, eta behin hitzeman eta gero, bi erlotan behar da, ekin, bat da, hitzemanteko alde onerun joaiten direnak, eta bida hitzemana dena gauzatzeko. Eta hor ere beste kanpaina bat egin zen, eta asko denbora eman zuen txirrindularen arloan hitzeman zituen plan horiek eta hobekuntza horiek gauzatzeko, eta hor egin zen beste kanpaina bat, ez dut hainbeste menperatzen eta ezaitzeko, oso erakargarria dena eta erakus grafikoa zen, eskainiko diogu udaletxeko auzapezari txirrindula bat, eta horren inguruan egin zen kanpaina berezi bat, egiteko guk nahi diogo eskaini bere hiria egokitzeko horri buruz eta erabildezan eta kanpoari buruz komunikatzen zen horrekin, aldi guziz eskainiko zen txirrindula hori pentsari erakutsiz, ekitaldi berezi batzutan ere hori aurrean emanez jendek argazkia emaiteko beren buruarekin txirrindula eskainiko dugu udaletxari hobetzeko egoera denen onerako eta dena, eta poliki udaletxe hori hainbat hilabetez egon zen kanpaina zen, eta Olentzerok eman zion abenduan txirrindula eta udaletxeko auzapeza etorri zen, eta holako teknikak, garaipen txipi batzu, eta gero ura etorri zen, auzapez bilakatu, bere ordezkoa auzapez bilakatu zen, eta etorri zen ere esplikatzera bere plan hori nola zen, eta zeinetan ziren mugak, eta hala. Eta horrek eman du, utxune bat zen gunea, Biarritzekoa egokitzen hasi dela, asko lan egiteko da, eta zen, blokatxe batzu, gutxienez, badakizu hori lortu dela, eta aurreratu dela, txirrindularen gaia ez dela tabu, baina behar dela jarraitu, alternatiba horiek indartzen, autoek ez dezaten hainbeste justifikazioukan edo presentziaukan. Atxipi bada, horiek ikondatzen altera, baina horiek izango dira, beste adibide batzu, beste arlo batzutan garraioari lotua berin bada hori, beste batzu izango dira ere, bankuen inguruan, fosil inbertsioak egiten zuten banko batzuri, agertu ziren proiektuak zituztela, Frantses bankoak hemen berde presentatzen bere burua, baina Australiako ikatz ustiapen proiektu batean finantzatzaile bezala agertzen. Bizik egin zuen, zuek finantzatzen duzu edo lantzen duzu proiektu bat nuna honen beste tonelada CO2 ezagiko diren atmosferan, zakitzen bat milia, bat kakos bost, zakitzen batetan kalkulatzen zen, guk ingo izkizu bat kakos bost tonelada ikatz zure agentzian utziko izkizugu. Eta holako mobilizazio kanpaina bat izan zen, aierik grafikoki erakusteko zuen lanak hori egiten du zehazki. Eta bankoarekin hitz egin, bankoaren aurrean konferentziak egin, bankoan hori guztia antolatu zen aurretik eta dena publikoki. Eta azken finean bankoak ez zuen, igorri zuen bere zuzendaritzari, Parisekoari, elementu batzu eta dena, saretzen hasi zen bizirena beti da kritikatu, proposatu alternatibak, sare lana egin, eta hor,
bi kamioi agertu ziren, teonore zehaz batean, bankuaren aurrean, ikatzoiek grafikoki ezartzen, eta kontua zen gara jartan bat zirela nazio batuen mailan beste klimari buruzko gailuak, eta ia irudimearen arloan gehi proiektu hori nazioartekoa, gehi beste batzuk errepikatzen zutela ekintza, badakigu hasteko atzera egin zuela banku horrek. Biziren aportazio xume bada, kolibriaren kontua izango zen, baina horiek du erakuste, gauza txipi batzurekin, eta buruan emaiten du, inbertsioak bankua naiz eta garbi erakutsi bere burua, bankuak ze egiten du diru horrekin, eta beraz ez barin bada hori planetaren girako, banku hori ez da berdea izango, naiz eta berak bere bulegoetan oso txukun izan, eta edifizio garbiak ukan, eta ekologikokin nahi duzun guzia, da bankuak ze egiten du, edo aldatzen duzu bankua, edo alda bankuz, eta holako mezuak pasatzeko. Ez dakit garaipen grafikoak ziren. Orain eratzatuta, baina kafe-tartea egingo dugu eta azken saioa. Hemen beko bat, ez da bezala? Ez